Libre vengo a Eraña. 13 del 12 del 32. Nire aita, gerra denporan afusilatu zuen, baina ni enaiz gogoratzen asko berakin, personalki, zaitize txikinan nintzen, 3 urte terdi neukan. Eta gero ama kontetan uzkun gauzak eitarenak, eta hola dakigu bere historia. Amak esaten zuen, Hernanin fusilatua izen zala, esaten notziela, ziur ez dakigu egia izango da, baina uste dugu baiet. Eta gero zizan beretako bizimodu oso gatsa. Zaitize, klaro, gu ginen zei anai arreba, eta txikinenak beratzi hilabete zeukan, eta ama zizan laneien hasi bizan, zaitize, berak esaten zuen moruen, gelditu zala goian zerua da behan lurra, eta zebe barik. Eta gero zizala lan mila, eta fanzan lehengo, zela aita ibilizan mutikotatik zerrajeran, fanzan aran lan mila, baina zitzien emun. Esaten notzien ezaukiela ezin hauela emun, fusilatutako alargun nahi. Eta ibilizan batetik bestera oso gaizki. Batien desprezioa eta bestien hori, eta alakon baten kutsareran emunotzien lana. Da ibilizan lan oso astunak egiten zaitize, oso zakarra ziren lanak. Eta han ez zuen ondo pasatu, baina gu geldiketan ginen amandriakin, daita jaunakin, daola, eta tiuakin. Izen zan bizimodu gogorra, oso gogorra. Zaitize berak esaten nauen 15 peseta aztien irabazten zuela, eta bat kentzen otziela presuen dako, beste aldeko presuen dako. Eta bera fanzan hori salaketan zaitize, abertze haitzik kentzen otzien bera peseta bat, berak necesidade handiza zeukala, eta bere gizona fusilatu egin duela, eta berzela. Guk, ekigauen suertia, gurotezan umiak, gutxikinak ginela, amandriakin da eta jaunakin, eta tiakin da tiokin, klaro, batera bizi ziren, eta oso ondo egon ginen, oso ondo tratetan gauen, da oso ondo. Baina ama lan asko egin zuen. Eta nik gehien bet desprezioak. Eta lata guzti ere gure amak esaten uzkun gorrotorik ezekuiteko inori. Gorrotu eta inbirizia munduko pekatu haundizera zirela. Eta nik uste dut lortu zuela guri hori sartzia barruen gorrotorik ezekuitia inori. Baina zaila da eze bestakatzu nien, seiz seme alaba aurrera ataratia. Laguntasunak indadanak aurrera ataratia. Eta sordotzau asko amandria eta jauna eta tiarrabana eta tiopolo eta da nahi. Gero badakitzu danendako izen zan, gerra hostia danendako izen zan gogorra. Eta gu, han bizi ginen. Eta konformetan ginen gakauenakin. Baina gero gainera txarrena zan, kalien ezin ozula esan ezer. Zu penaren bat eukatzun atxiena eta hola bezintzun nuen esan ezer. Baina etxien amak guri kontetan uzkun haitzakin nola zela bizi ginen da asko. Haitzari buruz asko itzen hauen berba amak. Eta zelako gogorra izen zan, eruen hauen nien kartzelatik ero Donostiara. Izen zan
oso latza, gogorrak. Eta guretako baino gehiago, umiendako baino gehiago, amendako. Guretako frankismo izenda oso txarra. Eta gainera justiziezke etorri bizen die, fangara etorri dira Argentinatik, hemen konpondu biesan gauza bat, ari konpontzeko asmoz. Ni frankismoaren biktima beti sentiru naiz.